Krabelin gorri bazara, gure bihotzean loratu zana, zuri bezargazkiak suz grabatua. Are asko ekaitza, are asko hitza, zigor gabe errudunak, noiz justizia herriak. Krabelin gorri batzara, gure bihotzean loratu zana. Maite zenuen iria, nahi du zure oroitarria, baina batez ere maitiak zure irria. Maite zenuen iria, nahi du zure oroitarria, baina batez ere maitiak zure irria. 8 de julio, Germán, libertad contra sus balas. Querían los asesinos matar la aurora anunciada. Mira tu gente, Germán, herida pero alentada. El día de tu soñar vendrán a tocar las dianas para plantar tu sonrisa en las calles liberadas. Krabelin gorri bazara, gure bihotzean loratu zana. Maite zenuen iria, nahi du zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. Maite zenuen iria, nahi du zure oroitarria, baina batez ere maitia zure irria. Nik 78an asteburuan izan zen gertaera, eta astebururako etorri nintzen, zeren urte horretan, urtarrilan, hasi zen Iruñan, iriki zen Iruñan, udal ikastola deitzen zena. Udalak momentu horretan zeuden zinegotziaren esker, iriki ahal izan genuen Euskal Herrian D eredua sare publikoan hasi zen lehenengo eskola. Eta, ni magisteritza ikasi nuen, euskeraz nekien, baino tituloa ez neukan, eta joan nintzen Lazkaora, barnetegi batera, Euskaltzaindiako tituloa prestatzeko, uztailean, abuztuan esamina egiteko, ez? Orduan, harnengoen, eta astebururako etorri nintzen, garai hartan baita ere zeuden Iruñean, alderdi politikoen barraka deitzen zirenak, eta, San Ferminetara aparte, barrakan nire txandak betetzeko. Eta, gertatu zen asteburuan, eta ni lanean nengoen barrakan hain zuzen ere, berri guztiak iritsi zirenean. Orduan, geroztik, aitortu behar dut, ez naizela San Fermin zalea, baino uztailaren 8an, eta aurreko egunetan baita ere, honen inguruan lana egiten nabil, eta bizipen mingotzak, unkigarriak, eta urtero, barruan, sentimendu asko mugitzen den eguna izaten da. Oain formulazio honekin nik uste dut gauza nahiko berria dela, nolabait esateko 2000tik onera, baina nik beti gogoan dut hau gertatu eta gero, ja urrengo urtean, 1979an, orduan egundoko omenaldia eta manifestazioa egin genuen
eta eskatzen genuen zen, errudunei zigorra, eta nolabait izateko, oraindikan pedatzen genuen posible izango zela izatea epaiketaren bat eta horrela. Eta urte horretan ez dateko 1979an, hau da, San Ferminetakoak gertatu eta urtebete beranduago, oraindikan zeuden sumario horiek edo epaiketa horiek irekita eta horrela. Gero artxibatu egin zituzten, bai? Zeren, okerez banago ireki zituzten 4-5 sumario, bat Germanen heriotzaren inguruan, baina beste batzuk, izan zirelako beste zauritu batzuk, eta zezen plazan poliziak sartu zirelako eta egundoko kalteak suertatu ziren, ireki zituzten 5 sumario gutxi gora bera. Eta oroitzen naiz hori, 80ko urte horietan hasieran, oraindikan bazegoen ekimen judiziala martxan, eta gu jendearen aldetikan eskatzen ari ginen orduan hori justizia egin zitezela. Justizia hori sekulan ezen egin, zenen berehala uste dut 1982ko, 4 urte beranduago itxi egin zituzten, artxibatu egin zituzten sumario guzti horiek, eta ekimen judizial deitzen duguna, edo deitu dezakeguna, gelditu ziren bide antzuan. Eta gu jarraitu dugu urtez urte, orduz geroztik, eskatzen justizia, eta baita ere egia ezagutzea. Eta hori egia ezagutzea etorri da neurri handi batean, herri ekimenen bitartez, hain zuzen ere, orduan atera ziren hainbat txosten, Peñetakoek idatzitakoa, batzorde bat eratu zen 1978an, San Ferminetakoak gertatu eta 10 urte beranduago beste txosten bat egin zen, eta gutxi gora bera egia nolabait esateko hitz handia baldin bada badugu. Ez zehaztasun guztiekin, zeren esatako, zeintzuk ziren arduradunak, zeintzuk zeuden ekimen polizial horren atzean zeuden politikariek tabar, eta hori ezin izan dugu erabat argitu, bai? Baina justiziarena biztan dago sekulan ez da egin. Sekulan ezen egin esateko epaiketaren bat sarraski horren arduradunen kontra, ez da ere bere agintari politikoen kontra eta horrela. Eta horregatikan gaur egun, naiz eta 52 urte pasata gero, oraindikan gaurkotasuna dauka eskatzea hain zuzen ere hori, justizia egitea, bale? Ni gazteago nintzenean, beti gurasoekin etorri naiz omenaldietara, eta gero bai hasi nintzen puntualki edo omenaldietara gauza puntual batzuetan parte hartzen, eta gero taldean egunerokotasunean. Nahiko gaztean nintzen, baina zezen plazan bizitu nuen, atxalde eta gau madarikatu hori. Beti txarangakin lagunak izan ditugu hemengo San Fermin 78 ez talde honetan, eta orduan beti edo gehienetan saiatu gara gure musikarekin laguntzea, ez? Ekitaldi honetan. Administrazioaren aldetik estatuko leku guztietatik jasotako erantzuna oso frustrantea izan da. Zeren, azken finean guk esaten dugu San Ferminetakoa estatu krimen bat izan dela. Eta orduan, estatu horren, estatuko aparatu guziek ez dute inolako zailtasunik ematen. Eta alde guzietatik oztopoak, auzitegietatik, alde batetik, administrazioaren aldetik, gobernuen aldetik, naiz eta PPkoak edo PSOEkoak izan, erantzun berbera jaso ditugu. Zuk esan duzu, adibidez, paperen desklasifikazioa. Parlamentoan, Nafarroko parlamentoan, ia hau batez eskatutakoa izan zen hori, eta Madrilen ezetz borobila eman ziguten. Orduan, hemen bakarrik 2 abstentzio parlamentuan, Nafarroko parlamentuan, gainerako indar guztiak UPN-ekoak barne horren alde, desklasifikazioaren alde. Madrilera joan ginen planteamendu horrekin, eta ezinezkoa izan zen hori lortzea, egia berreskuratzea. Eta, egiarik
egirik ez badugu, justizia lortzea zailagoa egiten da. Auzitegietatik antzeko zerbait gertatu zaigu, bere garaian, 1982an, atera ziren sententziak, lotxagarriak izan zirenak, erabate lotxagarriak izan zirenak, saiatu gara, askotan, saiatu gara hori mugitzea, eta ez dugu gauza gehiagorik lortu. Iaz sartegun hemen beste kereila bat, Iruñan bertan, eta oraindik erantzunik ez. Urtebete pasa da eta inolako erantzunik ez. Esaten da, gaztelaniaz, que la justicia que es lenta no es justicia. 52 urte daramatzagu San Ferminetako kin, eta oraindik justiziarik ez. Azken urteotan esateako eta gure insistentziaren bitartez eta hain zuzen ere amore eman ez dugulako lortu egin dire izateko berreskuratzea izateko parlamentuan zeuden hainbat txosten. Orduan 1978an egin ziren txosten polizialak eta txosten militarrak. Eta horrek ematen digu aukera edo bidezka nolabait esateko jarraituz gero eskatzen ta horrela beste egoera batean, benetako demokrazia batean egongo bagina, olako gauzak izatuko estaduak egin ditun olako eraiketak ta horrela argitzea. Eta uste dut, amorez badugu ematen, agian egun batean lortuko dugula. Baina amore emango bagenu, zera biztan dago beste hainbat gauza suertatu diren bezala geldituko ziren ez ezagunak eta impunitate osoz geldituko ziren betirako. Batez ere bi arrazoi daude. Alde batetik lortzea justizia. Bada ordua. Orain arte estatu mailan inork ez du onartu, hau historia planifikatua izan zela, poliziak egin zuela, kriston oso bortitza izan zela sortatu zena, eta erantzunkizuna estatu aldean dago, ez? Orduan, behar dugu hori aipatu eta behar dugu errekonozimendu hori. Hemengo demokrazia nahiko pobrea denez, ezin izan da hemen epaitu ere, eta horregatik martxan dago kereila Argentina, ez? Argentinako epaile baten gana, hor egingo da dena eta martxan dago. Naiz eta, Madril aldetik oztopo pilo bat edukitzen ari gara, batez ere Martin Villa adibidez eramateko epailearen aurrean zerbait esatera, epaitua izateko. Orduko torturatzaile bat hil zen duela gutxi, epaitua izan gabe, Billy el Niño deitzen zena, eta ez dugu hori pasatzea nahi Martin Villarekin. Uste dugu transizioa ez zen hain polita izan, kontatzen diguten bezala, jende pilo bat hil zuten, detenituak, torturatuak, ez bakarrik hemengo historioa Iruñan, baizik eta Nafarroan, Euskal Herrian, estatu mailan ere bai, eta horri buruz hori ez bada mantentzen, oraingo momentu honetan sufritzen dugu ere ondorioa. Ez gaude benetako demokrazia batean, eta orduan dena oso pobrea da. Eta lotu nahi dugu ere bai, hau da bigarren arrazoia olako historioa mantentzeko, bata da oroipena eta justiziaren eskaera, baina bestea da lotutzea gaurko borrokekin, ez? Orain gizartea nahiko pobretua dago, naiz eta dirua izan esku gutxitan dago, eta nahi duguna da jendea animatu orokorrean gazteak borrokatzera, zeren ez dago besterik, eta lotu nahi dugu hau dena. German momentu horretan LKI alderdian zegoen, borrokatzen gizarte hobe baten alde, borroka horiek aldatu egin dira,
zenbait gai aldatu egin dira, baina orokorrean mantentzen da desberdintasuna, eta jarraitu egin behar da, eta ekitaldi honekin ere lotu nahi dugu bi alde, momentu historiko hori, baina baita oraintxe bertan suertatzen ari dela. Bueno, San Fermina da dira jai batzuk, baina omenaldi hau da omenaldi bat, ez? Eta egiten duguna da egia, justizia eta ordaina errebindikatzea, ez? Orduan ez da nola ditzen den unos actos sanfermineros, ez? Baizik eta hau da egun berezi bat, nun aldarrikatzen dugun egia, justizia eta ordaina. Eske 52 urtetan horrelako indarrarekin data hau mantentzea, esan nahi du Iruñean barne-barneraino sartu zela egun horretan eman zen Sarraskiaren salaketa. Orduan, etapa desberdinak izan dugu, baina egia da, azken 10 urte hauetan, egia da, talde memorialistak hasi zirenetik baita ere, guk nolabait multzo horretan sartzen gara baita ere, talde memorialista bat gara baita ere gu. Orduan, egia da, pozik gaudela egindako lana eta oroimen historikoaren inguruan sortu den mugimenduari esker, gertaera hauek beti biziak egotea, eta egia, justizia eta ordaina aldarrikapenak beti indartsu mantentzea lortu dugula. Pentsatzen dut hau ez dela antzi behar ez dela aztu behar olako ekitaldia eta beti memorian gordetu behar dugu. Sarraskeri hau eta... Bueno, azken finean da, guk egiten duguna, urtero egiten duguna da errebindikazio ekitaldi bat. San Ferminetan kokatuta, baina ez da San Ferminetako gauza propio bat. Orduan, naiz eta San Ferminak bertan bera geratu, pentsatu dugu, mantendu behar dugula ekitaldia. Hori bai, osasun neurri guztiak betetzen, eta, mantenduz, distantzia, jarritako distantziak eta gauza guztiak, ezta? Baina ekitaldi politikoa izanik, guk egiten segitzen dugu. Berezia izanen da, hori bai. Zeren aurten, normalean egiten duguna da, ordu batean konzentrazio potolo bat, erraldoi bat egitea, eta utzi diote horri aurten, eta egiten duguna da 11:00 ordu bat arte, hemendik jendea, alik eta jende gehien pasatzea, baina pasatzea klabelina utzi, eta gero nahi duen tokira joateko. Eta ordu batean, ekitaldetxo xume bat besterik ez dugu egingo. Hori da, egingo duguna. Nola, fase asko pasatu duenez adibidez Ilarria, hemen azpian dagoen aparkalekuaren obrak egin behar zirenean, Bartzina alkatesa zena, hartu zuen Ilarria eta udaletxeko biltegi batera eraman zuen, eta guk urte bat luze, obrak amaitu ondoren urte bat luze egon ginen, hilabetero, hilearen 8an aldarrikatzen, Ilarria tokirat itzuli behar zela. Eta horren inguruan, hilabetero ekitaldi bat antolatzea, lan asko eskatzen du eta elkartasun asko lortu behar da. Eta hor bai, eragile sozial mota askotakoak, sindikalak, politikoak, kulturalak, euskaltzaleak, kantugintzakoak, lortu genuen inplikatzea aldarrikapen horretan. Eta horri esker, gaur egun, nolabait, sare sozialan oso errotua dagoen data eta egia da erantzun handia lortzen dugun taldea garela. Esan behar dut baita ere, lehenengo momentutik, gertagerak eman zirenetik, peinek ikaragarrizko lana eta jarraipena eman diote gaiari. Beraz, beti alboan eta beti gurekin lanean aritu diren
eta aldeak izan dira Iruñeko Peña. Uste dut, elkartean egiten dugun lana baita da eskoletara joatea eta kolektibo ezberdinetan ezberdinekin hitz egitea, ez? Orduan bai gazte kolektiboak edo gazteak dauden lekuetara baita saiatu gara gerturatzen eta jakiteko zer gertatu zen egun horretan, baina ez bakarrik Germanen heriotza, baizik eta trantsizioan izandako garrasi guztia, ez? Edo violentzia guztia. Bueno, bi bide ditugu eginak eta bitan gaude erantzunaren zain, ezta? Espero. Bata da, Kereila Argentina, beste sarraski polizialekin batera, guk horretan gaude, ezta? 500 kereila daude sartuta hor Kereila Argentina horretan, eta esperon gaude, Martin Villari deklarazioa hartzen dioten. Hori bide bat izan da, eta, baikor, agertzen gara, zer gertatzen den alde hortatik. Eta gero, hemen Iruñan jarritako kereila, lehen esan dut, urte bete darama, orain, kereila aurkeztu zenetik eta erantzunik jaso gabe, baina, espero dugu gauza positiboak ere lortzea. Eta ez badugu lortzen, segituko dugu, aldarrikapen, betikoa aldarrikapenekin, egia, justizia eta ordaina eskatu. Normalean beti, bai iraian erabakitzen dugu pixka bat zein izango den urrengo urteko lana. Aurten bai geneukan hitzaldi batzuk, baina hori, koronavirusaren kontuarekin bertan bera geratu ziren, agian urrian egingo ditugu, baina bai normalean beti San Fermina baino lehen egite ditugu hainbat bai hitzaldi edo teatro, edo antzerkiak edo beste ekintza ezberdinak bai. Gure ikuspuntutik behintzat bai berreskuratzea gertatu zena oso importantea, ez bakarrik gaur bertan pasatzen ari dena hobeki ulertzeko, baizik eta etorkizun ezberdina, libreagoa, errepresiorik gabeko etorkizuna izateko, ezta? Zen azken finean ikusten ari garena, garai hartan San Ferminetakoaren erantzunkizunak izan zituztenak, berean segitzen dutela politikan eta botere gune askotan. Martin Villa hortxe dugu. Martin Villa arduradun politiko nagusia izan zen San Ferminetan. Erru politikoa berari dagokio eta segitzen du hor IBEX 35-an, la Real Academia Española de las Ciencias Morales y Políticas, eta segitzen du lasai-lasa, naiz eta Argentinatik ere prozesatuta, inputatuta egon, ezta? Eta horregatik pentsatzen dugu, importantea dela hori, ekartzea, gure gana. Gaurko eguneko zera froga da, naiz eta egoera oso berezia egon, etorri da, beste urtetan etorri zen jendetza nolabait izateko, eta adin motako jendea, mota guztietako jendea etorri da, eta nik uste dut, batez ere igual orduko belaunaldikoen artean oraindikan biziri daukagu zauri hori, ulertzen, eta nik uste dut, baita ere, belaunaldi gaztek etzatako guain memoria historikoan nolait izateko protagonismo hartu duten belaunaldi berriek ere bai, ikusten dute guain esateko, guain dela eman dezagun 10 urte edo 12 urte ikusten ez ziren gauzak, esateko nola kuestionatzen de guain edo zalantzan jartzen den transizio famatuan. Eta transizio horrek izan zituen ondorio txarrak eta izan zituen ajeak eta horrela, nola guain birplanteatzen ari dire, regimen del 78 delako hori kuestionatu egiten da, eta horrek zan nahi du, belaunaldi berriek ere bai, aukera izango dutela, eta nik uste dut helduko diotela bide honi. Lortzeko justizia, lortzeko benetako egia, eta lortzeko kontakizun historiko ordukan horat izateko benetazkoa, bai? Baikor eta positiboki ikusten dugu azken urteotan jendearen presentzia eta parte hartzea. Uste dugu batez ere agian igual 40. urte aurrena egin zenetik,
jendearen parte hartzea, salto handia egin duela, parte hartze horrek. Eta azken bi urte honetan oso jendetsua izan da, ekitaldi guzia, milaka lagun izan genuen, orain bi arte egin genituen ekitaldi guztietan, antzerkian, zineman, argazki erakusketan, gauza askotan, ez da? Iaz antzeko zerbait, eta gaur lehenengo momentutik, 11-etatik ikus daiteke, nola, hasi da jendea, hemendik pasatzen, ez da? Eta 2 orduz eginen dugu ekitaldia, eta 2 orduz ikusiko dugu orain ikusten ari garen. Bueno, gauzak ezin da generalean esan ikuste dut. Herria, gizartea, belaunaldia, ez dakiz zer, denetarik dago. Eta jende gazten artean, zati batek badaki suertatu zen eta zergatia, zati txikiago oraindik borrokatzen ari da atzera begira ere bai, atzera begira zentzu honean, justizia lortzeko. Baina, gure ideia da animatzea, ez gara soziologoak jakiteko zenbat ari diren, ez nahi dugu hau dena eraldatu eta horretarako jendearen kolaborazioa, parte hartzea behar da. Jendea antolatu egin behar da, ikasi eta horrekin guztiarekin borrokatu ere bai. Zertarako, askoz ere gizarte justuago bat lortzeko. Bide luzea da, zenbat dauden bidean ez dakigu, baina animatu nahi dugu, gero eta gehiago izateko eta borroka gero eta zabalagoak egiteko. Bai, importantea, galtzen bada hori, galtzen da dena. Herriak ez badu bere historiari buruzko kontzientziarik, herri hori hiltzeko kondenatuta dago. Bai, egia da, azken finean gizarteak ez badu ezagutzen gertatu zaiona, gizarte horrek dituen oinak gaizki jarrita izan edu betirako. Eta egin beharko duen bidea faltsua izanen da. Bueno, dena arraroa izan da aurten, izan behar zen bezala. Ekiditu egin nahi dugu jende pilaketa eta orduan ez da betiko ekitaldia izango. Orduan hori egiteko jendea deitu dugu 11-etatik ordu batetara pasatzea eta krabelin gorri bat uzteko Germanen hilarriaren inguruan. Gero justu ordu batean izango da bukaera aurresku batekin eta bertsolari batekin, besterik gabe. Fermin Valentziak egin zuen abesti bat, honi dedikatua edo honi buruz, eta hor krabelin gorri bat zara, hasten da abestia. Eta badu harreman ere, German hilea zegoela, bere argazki batean agertzen da hemen baduela justu hemen erdian zulo bat, eta krabelina izan zitekeen ere bertako odola. Ez, bakarrik moldatu egoerara, eta hori, ekitaldi zuzen eta momentukoa egin beharrean, uzatu dugu epea eta 2 orduz jendea pasatzeko, eta orduan jendea ez da pilatuko. Hortik aparte ez, dena normal izan da. Ziur gaude baietz, jende pilo bat pasako dela, bere krabelina uzteko, zeren hau Iruñaren zati handi batean oso bizirik dirau, historia hau, eta jendea etorriko da.